Lenguan esan zen duen aspire okitzen zen duela zuten, ez da? Eta aspire zer izeten zen? Kaxa txikitzuet, harka txikitzuet, laukadera edo, igual, barru. Zizabot, arru bat. Ala bat, beha isitxe, ze barruen bero biten gindu zen, eta ganean beste tapatxu bet, eta hartua eta horia eta itxeko, zer ningo gindu zen. Han itzen zen horea, ez da? Han, bai, han, alzat tapatxu eta han itzen zen horea, bai alturetxu nimintxe. Horea zer, ogi itzeko edo talo itzeko bere bai, edo... Guka talo itzeko, eta beste asko bere bai, ze hogi ere urtean baten egin genuen, jaieta manuzken egin genuen. Bai. Hogi eta. Bai, bai. Eta talorako horea zelan itzen zen? Bai, hartaburuek batu, zapakendu, errotara eron. Ilo errotan, ekarri, eta gero, haretana horia, taloa gero egin genuen. Egin genuen, urrunak urruet, zulotxu egin zen, areri pilotxu egin zulotxu, ure bota, ara, eta igurdi, eta bai ondo igurdi egin genuen, gure amak esaten zuen, zebet eta ogotu igurdi egin da, taloa gozoa gurtutan duela. Eta arek zuen gurixetan atxartu igurditxerik, ondo igurditxea baino, igurdi, eta gero taloa jo, talo txuk eta talo gurriñan erre, talo minutena, bat edo bixen ezkeron bategaz, baina irudu lau egurretik erre behar, eta parrilletxue, txingerraka, aparte, txingerrakan etxu nimintxe, parrillet.